Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorria Aixala telebistara, otsaiak 16 dugu gaurkoan, osteguna, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaretak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Oso ongi gaurko esan behar dugu gure lehenengo elkarrizketan azalpen batzuk eman behar ditugula, izan ere lur klausulen inguruko elkarrizketa edukiko dugu lehenik eta behin. Horretarako beti bezala Iratxe kontsumitzaile elkartetik Mikel Bezunartea etorri zaigu, baina esan behar dugu elkarrizketa aldez aurretik grabatu genuela, kasu hontan, beraz gaur jakin dugu gorenak bankuek lur klausulak osorik ordaindu behar dituztela adierazi duela, baina elkarrizketa egin genuenean datu hori ez genuen, beraz hortxe ezberdintasunen bat egon daiteke, Mikel etorri zenean uste dut 2013tik aurrera ordaindu behar zutela esan zuela epaiak, beraz gaur bertan aldatu denez informazio hori gure ikusentzuleak informatzea, ezta? Eta gainera horrelako arazoren batean sartuta dagoen norbaitentzat hori jakin behar. Hori da, gainera kasu hontan gorenak bezeroen alde egin du eta bankuen kontra, beraz berri pozgarria da berez, baina datu hori ematea. Beti normalean kontrakoa izaten denez? Hori da, kasu hontan irabazi du herriak, ezta? Hori da. Oso ongi, Maria, eta bestalde batetik gaurkoan Intiatik Garbine Elizainzin teknikaria izanen dugu, izan ere Iruñeko udalak menu osasungarriak jartzeko proiektu bat abian jarri egin du aur eskolei begira. Dagoeneko 2 aur eskoletan jarri egin dituzte menu osasungarri hauek eta oso harrera ona izan dute. Beraz, xehetasun guztiak emanen dizkigu hemendik gutxira Intiako teknikariak. Beraz, lur klausulak, menu osasungarriak oso gai ezberdinak, ezta? Eta bukatzeko ostegunero bezala, saretik atala edukiko dugu, gaurkoan Larraitz oso irudi interesgarriak, arrisku kirolak alde batetik, baina baita bidaiatzeko leku zoragarri batzuk, beraz, geratu gurekin. Saioari hasiera emateko beti bezala, efemeride batzuk. Historia kontu batzuk gaurko efemeridei hasiera emateko. Izan ere 1918 urteko otsailaren 16an Lituaniak bere independentzia aldarrikatu zuen eta 1936ean Fronte Popularrak hauteskundeak irabazi zituen Espainian, gaur bezalako egun batean. Kontu gehiago ere baditugu, izan ere 1980ko otsailaren 16an Foronda aireportua inauguratu zuten Gasteizen. Eta konta iguzu Aitziber Iturria zeintzuk diren gaurko lerroburu nagusiak? Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburu nagusiak. Gaurko eguneko albistekin hasteko Altsasuko auzia Madrilen epaitu behar dela berretsi du Maria Paz Benito epaileak. Iruñeko 3. instrukzio epaileak atzera bota ditu Altsasuko 11 gazteen defentsak aurkeztutako apelazio eta erreforma helegiteak. Bertzalde, pentsio baxuenak gutxieneko soldatara parekatzea erabaki du Nafarroak, tartean erretiro pentsio txikienak eta alargunen pentsioak. Iruñako udalak udal kontratuak jarraitzeko forua sortuko du, udalak berak onetsitako kontratu publikoak zuzen beteko diren bermatzeko. Eta genero indarkeriaren aurkatko esperientzia pilotua abiatuko dute 6 ikastetxek. Hezkuntzan, emakumeen kontrako indarkeriaren informazioa zabaltzea izanen du xede programa honek. Margoketa faxistak agertu dira berriz ere Iruñan. Iruñeko EH Bilduk salatu du halako erasoak onartezinak direla eta aldaketa ahuldu beharrean indartu egiten duela. Iruñeko geroa baik ere pintaketak gaitzetsi ditu. Eta martxoaren 1tik 15 izanen da Iruñeko aurre eskoletarako matrikulazio epea. Eta gaurko albistekin bukatzeko unitate didaktiko aurkeztu du Korrikak. Elkarlanean sortu dute AEKak eta ikastolen elkarteak korrikaren inguruko nondik norakoak azaltzen dituen 5 liburuxkak 3 eta 18 urte bitarteko aur eta gazteentzat.
Aitziberriturriarekin eguneko lerroburu nagusiak ikusi eta gero, egunkarietako azalekin aurrera jarraituko dugu, zer dio gaurkoan Diario de Navarra? Hori da, Diario de Navarra egunkaria aztertuko dugu, lehenik eta behin. Goikaldeko lerroburu nagusi horretan, foru gobernua presioen aurrean esandakoa zuzendu eta lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatuko ditu alargunen pentsioak. Onuradunak, 9.490 alargun izango dira eta urtarriletik aurrera hasiko dira jasotzen diru laguntzak. Azaleko argazkian, ziklista bat zebrabidea gurutzatzen Iruñeko erdialdeko kale batean, izan ere eta lerroburuan irakur daiteken moduan, Iruñatik bizikletan ibiltzeko 14 arau. 14 arau martxan jarriko dira maiatza edo ekainatik aurrera, arau horien artean adibidez, bizikletak galtzadara jaistea. Beraz, aldaketak badaude bizikleten inguruan. Bekaldeko albiste txikiago horien artean, bankuek lur klausulak osorik ordaindu beharko dituztela adierazi du Gorenak. Europatik datorren epaia beraz, ezarri egingo da. Eta bestelako kontu batzuk ere gaurko Diario de Noticias egunkariko azalari dagokionez, lerroburu nagusian pentsioen orekak 22.000 pertsonei ekarriko dizkie onurak. Administrazio zentralak baino pauso bat gehiago eman du Nafarroako erkidegoak, alargunen pentsioak 8% igoko dira lanbide arteko gutxieneko soldatara iritsi arte. Beraz, pozik egonen dira alargunak merezi dutelako. Eta gaurko argazki nagusian ere oso albiste polita daukagu, argazki handi batez lagunduta, zahartzaroaren aurkako estimuluak, 55 urte gorakoei zuzendutako programa bat abian jarri du Anfasek eta hortxe argazkian ikusi ditzakegu 4 pertsona sukaldatzen. Ekimen desberdinak egiten dituzte desgaitasunen bat duten 24 heldurekin, besteak beste sukaldaritza edota ateraldi kulturalak. Eta bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, batetik opor kontuak izan ere aste santuan, hegaldiak aterako dira Iruñatik, Cracovia, Praga, Erroma, Florentzia eta Maltara. Eta bukatzeko goiko aldean asteburuko kontzertu batekin bukatuko dugu, Sutagarreko abeslariari Aitor Gorosabelik elkarrizketa egiten diote gaurkoan, argazki eta guzti, eta bere adierazpen batzuk ekarri nahi izan dituzte azalera, metal musika sentitzen dutenek oso bihotz handia dutela dio. Gara egunkariaren azalean gaur, lerroburu nagusian Kabiezesekin guztia oso bitxia zela konfirmatu du auditoreak. Lekuko honen hitzetan guztiak atentzioa ematen zidan eta ez zuen zentzurik Espainiako ordezkari ohiari kontraturik ez egitea. Kabiezesek entitaterako benetako lanen bat egin zueneko frogarik ez dago, 3 akusatuen eta hainbat kideren testigantzak alde batera utzita. Eta hortxe argazki nagusian, Netanyahu eta Trump presidentea, hezur eta mami ekialde hurbilean, halaxe dio lerroburuak, Israelgo lehen ministro Benjamin Netanyahuren hitzetan, Israelgo estatua gehiago laguntzen duenik ez dago, Donald Trumpi erreferentzia eginez esan zuen hau, eta Trumpekin hobera besterik ez dutela egingo azpimarratu zuen lehen ministroak. Bi estatuen arteko aliantza azpimarratu egin zuten. Eta bukatzeko hortxe bekaldean Andoni Lubakiren erreportaia, lerroburuan Mosul arma berrientzako probaleku bihurtu du ISISek. Eta berria egunkariarekin aurrera jarraituz, lerroburu nagusiak gaurkoan hauxe dio irakasle ikasi nahi dutenei sarbideko azterketa bat jarri nahi die Eusko Jaurlaritzak. Azkeneko PISA azterketaren emaitzak aletzeko agerraldia egin du Kristina Uriarte hezkuntza sailburuak. Eta erdiko argazkian protesta bat daukagu, Europako hain zuzen ere, izan ere protesten gainetik onartu dute CETA. Kanadarekin sinatutako merkataritza akordioa babestu du Europako Parlamentuak aurkarien protesten artean. Horrez gain, beste 21 nazioarteko itun negoziatzen ari dira Europan. Eta hortxe protestaren irudi bat ikusi dezakegu azaleko argazki nagusian. Eta beko aldean, Arantxaurreta Bizkaia idazleari egindako elkarrizketa daukagu,
Honelaxe diote bere adierazpenek, berdintasunerako bidea estua da, nire eginkizuna da atzetik datozenei erraztea. Eta Euskal Herria irratiko lagunen agerkaria errepasoari amaiera emateko, Fiteroko kuartela egiteko erabilitako lur eremuaren zesioa berraztertu beharko du udalak. 2015ean inauguratu zen Fiteroko kuartela eta momentu horren argazkia hortxe daukagu agerkarian, Jorge Fernández Díaz Barne ministroa ekitaldian egon baitzen. Eta genero indarkeriaren aurkako esperientzia pilotua abiatuko dute 6 ikastetxek. Hezkuntzan emakumeen kontrako indarkeriaren inguruko informazioa zabaltzea dauka helburu programa honek. Eta bukatzeko, batetik, kaleratutako 18 langileak hartu ezean greba mugagabea eginen dute Kaprabon, eta hortxe irudi bat ere ikusi dezakegu uste dut Txantrea auzoa dela. Eta bestalde batetik, Alizia Aleman alboan erakundeko ari elkarrizketa egin diote eta adierazpen batzuk jarri dituzte agerkarian, erabiltzen dugun teknologiak lotura zuzena du Kongoko gerrarekin. Eta honen harira gatazkari gabeko teknologia kanpaina abian jarri dute. Hona hemen gaur arratsalderako proposamen batzuk gaurko agendan. Teatrebes antzerki profesionalaren zikloaren barne, Que fue de Mr. Lennon izeneko antzezlana Atticus Teatro konpainiaren eskutik. Gaur otsaiak 16 osteguna arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxean. Ipuin kontalaria Kamixibairekin. 3 urtetik gorako aurrei zuzendutako ipuin kontalaria gaur osteguna arratsaldeko 6etan Yamaguchiko liburutegi publikoan. Kontalariak Loli Frances eta Maria Jesus Oio izanen dira. Ipuin kontalaria euskaraz oraingoan ipuinaren ordua zikloaren barne. Gaur osteguna arratsaldeko 6etan Arrosadiako Zibiboxean Aitor Txarterina ipuin kontalariaren eskutik. Genesia argazki erakusketa ikusgai dago oraindik Sarasate pasealekuan. Gogoraraztea bihar dela erakusketa hau ikusteko azkeneko eguna. Sebastiao Salgadoren eskutik zuri beltzezko 38 argazki. Eta martxoaren 19 arte pintura erakusketa ikusgai daukagu Zitadelako bolborategian Javier Egiluz Iruindarraren eskutik. Goazen orain jarraian udalerrietako albisteekin Larraitzen eskutik. Otsaiak 16 dugu gaurkoan osteguna, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko egunero bezala, Iruñeko udalak udal kontratuak jarraitzeko foroa sortuko du, bermatzeko udalak berak onetsitako kontratu publikoak zuzen beteko direla eta ondorioz egoki kudeatuko direla bere baliabideak. Zainduko da, baita ere kontratazio agiri berrietan ezartzen ari diren gizarte eta ingurumen baldintzak betetzen direla. Eta kultura kontuekin aurrera jarraituz, un grito enraizado elikadura subiranotasunari buruzko protesta errezitalia eta Alberto Morateren poema liburu baten aurkezpena izanen dugu aste honetan Gaztediaren etxean. Ostegunean eta larun batean izango dira hitzorduak eta 2 jardueretarako sarrera librea da, aurrez gonbidapena hartuta. Eta udaltzaine komunikazio sistema berri bat abian jarri dute, larrialdi zerbitzuekin koordinazioa areagotu eginen du sistema digital berri honek. Haurreskolen kontuekin aurrera jarraituz, izen emateak Kaldereriako 11 aretoan aurkeztu beharko dira, haurreskolei dagokienak, martxoaren 1-tik 5-era egin ahalko dira izen emateak. Eta Iruñeko udalak adierazpen bat onartu du autobus geltoki zaharraren inguruan erabakiak aurretik informatu gabe ez hartzeko. Hirigintza batzordean informazioa eman eta eztabaidatu beharko da adierazpen honen bidez. Nik ere egin behar du tailerretan 80 emakumek eta 26 gizonek izen eman dute, atzo egin zen plaza zozketa hau,
eta tailer hauetan sukaldaritza, brikolajea edota elektrizitatea ikasteko aukera egongo da. Teatrebe antzerki zikloari dagokionez, gaur Que fue de Mr. Lennon izanen da Iturramako Zibiboxean, Atticus konpainiaren eskutik izanen da obra hau arratsaldeko 7:30. Eta Iruñeko udalak Valentziako jardunaldi batzuetan parte hartuko du, udalerriei zuzendutakoa izanen da por una financiación justa, jardunaldiak izango dira finantzazio sistemaren aldaketa landuko dute bertan. Iruña alde batera utzita joan gaitezen ostegunero bezala lehenik eta behin Uharte aldera. Nafarroako Kutxako Fundazioak Uharteko udala saritu du osasun eta kirol arloko proiektu batengatik. Nafarroako Kutxako Fundazioak Uharteko udalaren proiektuaren berrikuntza sarituko du 11.000 eurorekin. Eta inauterietako kanpaldietan parte hartzeko matrikulazioa gauzatzeko argibideak jarri dituzte udal web orrialdean, inauterietako hiri kanpaldian onartuak izan diren familiek matrikula gauzatu beharko dute otsailaren 13-tik 17 udaletxeko bulegoetan, goizeko 8:30 ordu bietara. Eta Uharteko aurreskoletako ate irekien jardunaldiari dagokionez, heldu den martxoaren 3an, arratsaldeko 5:00-tik 7:00 Uharteko aurreskoletako ate irekien jardunaldia antolatu da. Aurreskolak ezagutzeko PowerPoint bat ikusteko aukera izanen duzue, Perez Goienan euskaraz arratsaldeko 5:00 eta Ugarrandia gaztelaniaz arratsaldeko 6:00. Eta Uharte alde batera utzita joan gaitezen Xulapain bailara aldera, izan ere aurreko asteetan esan genizuen moduan, egurloteen eskaera epea irekita dago otsailaren 24 bitartean, Aristregi Beltzuntze eta Usiko herriei egokitzen zaie. Eta Elortzibar bailararekin aurrera jarraituz, Noaingo jaietan bigantzak izatearen inguruko galdeketa eginen dute herrian, otsailaren 18-tik 24 izanen da bozkaketa. Eta bestalde, trakzio mekanikoko ibilgailuek zergak ordaindu beharko dituzte martxoaren 1-tik apirilaren 7-ra. Bestalde, Elortzibarreko aurreskoletan izen emateko epea martxoaren 1-tik 15-ra izanen da, otsailaren 28an ate irekiak antolatu dituzte arratsaldeko 4 eta 4:00 Elortzibarreko aurreskolan. Astero bezala, Xaloa Telebista Nafarroako Parlamentuan izan da, alderdietako bozeramaileekin, aste honetako gaia sinboloen legea izanen dugu eta hauexek izanen dira parte hartzaileak. Koldo Martinez izanen dugu geroa bai alderditik, Bakartxo Ruiz EH Bildutik, Kristina Altuna UPNetik, Laura Perez Podemosetik eta Joseba Ezeolaza Izquierda Ezkerratik. Prozesua beste aldaketa guztietan gertatzen den bezalakoa izan da. Ikurren legea gaur egun daukaguna zigortzaile eta errepresiboa da, hori lau erakundeok argi eta garbi genuen. Lege honek ikurrina jartzen duten udalak zigortu egiten dituelako, beraz ikurrina jartzea debekatu egiten du, eta lau erakundeok argi eta garbi genuen hori ez zela zilegia. Beraz, elkartu ginen, hasi ginen bueltak ematen, eta ailegatu garen puntura ailegatu gara. Hots, lege hau derogatzera abiatu gara. Bueno, garbi geneukan eta akordio programatikoan horrela jasota dago, 2003an UPNek eta Alderdi Sozialistak bultzatu zuten sinboloen lege jasarle hori, baztertzaile hori bertan bera utzi behar zela, eta hori jasota dago akordio programatikoan. Beraz, bagenekien etzela, parlamentuan hartuko genukeen lehenengo neurria izango, baina ez da azkenare, eta nik uste badagoeneko beharrezkoa zela, azken batean, hainbat ikur, bereziki ikurrina, debekatzeko asmoz onartu zuten lege hori baztertzea. Eta akordioak ere jasotzen du bigarren urrats bat, zuzen,
ikurren lege berri bat egitea, demokratikoagoa behintzat izango dena, barnebiltzaileago izango dena, eta benetan toki entitateei eta udalei aukera emango diena nahi dituzten sinboloak erabateko legezkotasunez jartzeko. Momentuz, lehenengo urratsa emango dugu, eta pare bat hilabetetan dena ongi baldin badoa, 2003ko ikurren lege hori baztertua egongo da. Ikusten dugu prozesu korapilatsua eta nahiko iluna izan dela, ez? Dena den aldez aurretik ikusten dugu beharrezkoa azaltzea, azken finean simboloek errealitate instituzional bat islatzen dutela, ez? Eta ez sentsibilitate edo sentimendu desberdinen batura. Eta horregatik beharrezkoak dira legeak, finkatzeko ze simboloak ordezkatzen duten gehiengoaren ordezka hori, ez? Eta horregatik dira beharrezkoak esan dudan bezala legeak, ez? Ikusten dugu, gobernua sustentatzen duten lau alderdi politikoek ez dutela realitate hori ongi ikusten, eta horregatik legeak kolpe batez kendu egin dute, realitate hori aldatzeko helburuarekin edo beren helburu politikoa lortzeko, ez? Baina garrantzitsua da, kasu honetan ere, beste egoera batzuekin konparatzea eta pentsatzea sakonki zer gerta liteke, ez? Eta ikusten dugu, sentsibilitateen argudio horrekin gerta litekela, hemen Nafarroan beste bandera bat beraiek ordezkatzen dutela esan dezaketenek, ez? Adibidez, Marokoko bandera edo beste herrialde bateko bandera, eta gainera ere beharrezkoa da horrelako eztabaida batean, gogoraztea ere bere sorkuntzan edo bere oinarrian ikurrina alderdi politiko baten ikurra izan zela, kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzalearen ikurrina edo ikurra izan zela, eta gero hori zabaldu egin dela eta askok bere ikurra bezala ikusi dutela, ez? Eta gaur egun ikusten dugu Euskadiko bandera bihurtu dela, ez? Baina hori ere gerta liteke beste ikur politiko batzuekin, eta gaur egun ere izan dezakegu, bai UPN edo beste alderdi politiko baten, PSN, Podemos edo beste alderdi politiko baten bandera, bere bandera bezala ikusi dezaketenek, ez? Eta orduan eduki dezakegun eszenatokia surrealista izan diteke, eta eraikin instituzional guztiak hori ordezkatzea iaia ezinezkoa izango litzateke, ez? Eta horren gainetik argi izan behar dugu, Nafarroako bandera denok ordezkatzen dutela, ez? Bai euskaldunak eta ez direnak, bai iparraldekoak, hegoaldekoak, ekialdekoak edo mendebaldekoak, ez? Eta hori batu egiten duela, ez? Eta horrelako batasuna beharrezkoa dela eta ez bereiztea. Ez da prozesu erraza izan, azken finean, badakigulako ze joku mediatikoa ematen duen ikurren legea. Horregatik, nahiz eta legealdiaren hasieratik proposatu izan, atzeratuz joan da hauteskundeak zirela, eta ez gure aldetik, guk ez gara tabuen beldur eta edozen gauzari buruz eztabaidatzeko prest geunden, baino izquierda ezkerrak kasu honetan ez zuen ikurraren legea atera nahi. Orain da momentua proposa eta planteatzen dena da egun dugun ikurren legea zeinarekin isunak sartzen diren bai ikurrina nola beste hainbat ikur jaietan, festetan edo ekitaldi protokolariotan ipintzen den bakoitzan salatu eta isun bat jarri egiten denez, egingo duguna da lege hori bertan bera utzi eta Lorafnan dugun erregulazioarekin aurrera egin isunak jarrez daitezen. Orain arte azkeneko 40 urteetan politikan eta Nafarroan frontismo nazionala inposatu egin da. Guk uste dugu aniztasuna ez dela errespetatu, pluralismoa ez dela ongi kudeatu eta simboloen
isla edo simboloen gai hau horren isla da, ez? Guk uste dugu aldaketa beharrezkoa zela eta horregatik guztion artean testu bat amankomunean jarri dugu eta hori da aurkeztu duguna. Indarrean dagoen lege hau derogatzeak suposatzen du LORAFNak, amejoramenduak argi eta garbi esaten dituen Nafarroaren ikur ofizialak babestera. Beraz, gure egindako proposamenak horretara garamatza. Amejoramenduan dauden ikur ofizialak onartzera eta baita ere, zeren amejoramenduan ez da ereserkiaz ezer esaten eta guk egin duguna lege aldaketa honetan Nafarroako ereserkia ofiziala zein den esatea. Beraz, izango ditugu, gure derogazio honekin izango ditugu 3 ikurrak. Himnoa, ereserkia, armarria eta bandera. Modu positiboan derogatu egingo dugu edo bertan bera utziko dugu debekua. Bertan bera utziko dugu azken batean salbuespen egoera bat. Hain zuzen, demokraziaren izenean ahoa, bete egiten zaie batzuei, inposizioak ez direla onargarri esaten, eta azken batean lege honek debekuaren gainean planteatzen zuen, ezta? Azken batean garbi dago eta foru hobetzean hala agertzen dira, zeintzuk diren Nafarroaren simboloak, eta simbolo horiek mantendu egiten dira. Derogazio honek planteatzen duena da, ez dadin debekurik izan, eta simbolo horiez gain udalek erabakitzen baldin badute ikurrina esate baterako jarri nahi dutela, gehiengo batek hala erabakitzen duelako, inolako problemarik izan ez dezaten. Eta hartara, UPNek, PSNek eta Alderdi Popularrak ematen du, ezta? Oraindik ere nahiago dutela judizializatzen jarraitu, politikoki galdu dutena. Azken batean, auzitegietan berma dadin eta auzitegi konstituzionalaren bidez edo bestelako erakunde edo epaitegi administratiboen bidez isuna jartzen udalei, isuna jartzen hautetsiei eta hori amaitzea albiste ona da guretzat. Guk ikusten dugu azkenean, eztabaida nahastu egiten ari dela eta batez ere herria bereizten ari garela, ez? Batzuk esaten dute badirela, bandera bat ordezkatzen duten herritarrek eta beste bandera duten herritarrek, eta nik gehituko nuke eta beste askok beste bandera ikusten dutenek, ez? Azkenean bereizten ari gara herria eta horrek ezin dezake inolako onurarik ekarri, ez? Tristea da, batez ere, beste autonomia erkidegoan horrelako egoerarik ikusten ez dugulako. Beste autonomia erkidegoetan ez dugu ikusten, beraiena ez den beste ikur edo bandera bat, ez? Eta hori ere kontuan izan behar dugu, batez ere ikusteko, eztabaida hau normala ez dela, ez? Hemengo berezitasun bat da, eta horrek asko esaten du, ez? Eta azkenik, batez ere, ikusten dugu, auzitegiak gustoko ez ditugun gauzak esaten dutenean, batzuei garrantzi gutxi ematen dietela horrelako gauzei, ez? Eta kasu honetan bereziki ikusten dugu Nafarroako auzitegiek esan dutela, Nafarroakoa ez den bandera bat eraikin instituzionaletan jartzea hori ilegala dela, ez? Espero dugu hobera eragitea eta batez ere ikur lege bat izatea zein inklusiboa den, isunak ekarrikoz dituena eta guztiok erabakiko dugulakoan ze ikur nahi ditugun herri batean eta gure ingurunean. Guk beti esan dugu, hau ez da gure lehentasunen artean dagoen legea, baino demokrazia batean edozein gauzari buruz eztabaidatzeko prest egon behar dugu. Eta kasu honetan nahiko genukena da eztabaida publiko bat egotea, prozesu parte hartzaile bat, nun nafartar guztiok hitz egin dezagun zeintzuk nahi ditugun gure ikurrak izatea. Nik uste dut positiboa izango dela hainbat udalentzako,
baina bai eztabaida sakona egin behar dugu Nafarroan gure identitatei buruz. Nik uste dut Espainiako simboloak errespetuz ikusi egin behar ditugula, eta baita ere ikurrina errespetuz ikusi behar dugula. Beraz, bilok espainolismoa edo abertzaletasuna guztion artean, nafartasuna ere sakontzeko guztion artean eztabaida egin behar dugu. Orain arte, esan dudan bezala, gaizki kudeatu egin dugulako. Gure elkar bizitza askotan ez dugu behar genuen bezala sendotu, eta ez dugu ere behar genuen bezala indartu gure arteko aniztasuna eta elkar bizitza. Beno, ekarriko duen onurarik handiena izango da, udalak ikurrina jarriko duten, edo beste ikur batzu jarriko dituzten udalak ez direla zigortuak izango. Hori alde batetik oso pauso txikia da, baina beste alde batetik begiratzen badugu, urrats nahiko galanta da. Zigorrik ez jasotzea aurrera pauso galanta da. Zalantzari gabe onuragarria izango da, demokratikoagoa izango delako, baina lehen esan dudan moduan, oraindik ere bigarren urrats bat daukagu egiteko, eta hori da zuzen lege berri bat egitea. Adostasunak biltzea, kasu honetan, ez da inerreza izango, gauza bada lege bat bertan bera ustea, baina orain nire ustez, ahalegin berezia egin beharko genuke, adosten ikurren lege inklusibo eta demokratiko bat. Eta mugari gabe, ikurrina jarri nahi dutenek, legez bermatua izatea hori egiteko eskubidea. Bueno, berezitasun hori ekartzen baldin badu, herria bereizten baldin badu, guretzat ezin dezake onurarik ekarri, batasunara jo behar dugu, herriko batasun hori lortu behar dugu, eta horrelako eztabaidakin herria bereizi, eta batez ere gauza bat askok esaten dugu, batez ere Legebiltzarrean eta hemendik kanpo ere, elkar bizitza indartu behar dugula eta errespetatu egin behar dugula. Eta horrelako eztabaidekin horren kontra goazela pentsatzen dugu. Printzipioz batzutan hobe da lege zehatzik ez egotea, berez konkretuki zehaztasunik gabe erregulazio bat egiten duen legea zen. Gero ikusten dugu nola epaile bat isuna jartzen duen beste batek ordea ez, eta kriston inseguritate juridikoa sortarazten den horren ondorioz. Orduan, onurak gure ustez behintzat orain festetan eta udaletxetan ez dira isunik egongo. Arazoa zein da, lege berri bat egin aurretik batzuk esaten ari direla, errekurrituko dutela konstituzionalaren aurrean edo ez dutela onartuko. Legea mahai gainean ez dagoen arren, eta hori da guk ezin duguna ulertu. Bai, orain arte UPNeko gobernuak isunekin ibili da kasu askotan. Nik uste dut prohibizioak eta horrelako errespetu faltak kaleratu edo alderatu egin behar ditugula ikurren inguruan ari ganen momentuan, eta badakigu gainera hainbat udalek festa garaian edo uda garaian sekulako gatazkak gertatzen zirela, hori, esan dudan bezala, isunen mehatxua mahai gainean zegoelako. Orain, mehatxu hori kentzen da, eta nik uste dut orain gakoa da guztion arteko elkarbizitza hori sendotzea. Politikariekin aurrera jarraituz ikus dezagun zenolako azalpenak eman dizkiguten hautatutako gai librearen inguruan. Egun hauetan ere, beste lege proposamen bat sartu dugu non Euskararen legea aldatu egiten dugun. Gertatu izan da, une honetan 12-13 udalek zonalde ez euskaldunetik zonalde mistora pasatzeko eskaria egin dute, eta salto hori, jauzi hori ofizialtzeko Euskararen legea aldatu beharra zegoen. Proposamen hori egin dugu, une honetan 12 udal sartzen ditugu aldaketa horietan, aldaketa
horretan, baina espero du epe laburrean beste udal batzuek ere jauzi hori emango dutela eta noski lege proposamen honetan sartuko dira. Nahikoa den ala ez, egin dugun lege aldaketa hau, hori bakoitzak erabakiko du, baina gure ustez aurrera pauso galanta da, zeren hori 13, 14 udalek pasatu egingo dira zonalde ez euskaldunetik zonalde mistora, hori aurrera pauso bada, nahikoa den ala ez, bakoitzak erabaki beharko du, baina pausoak eta gauzak eginez egiten dira, ez eta desioetan. Eginez, egin. Bueno, nik uste heldu den larun batean, otsailaren 18an, lehenengo aldiz, Estatuak eragindako biktimei egingo zaien omenaldi eta aitortza ekitaldia benetan urrats inportante izango dela. Lehenengo aldiz, Estatuak eragindako biktima horiek izango dute errekonozimendu instituzional bat, errekonozimendu ofizial bat. Nahiz eta biktima horiek aitortzeko legea auzitegi konstituzionalak helegitea jarri ondoren, bertan bera edo behintzat suspensoan egon eta omenaldia ezin egin pertsona konkretuei edo aitortza ofiziala daukaten biktimei, baina nire ustez simbolikoki bada ere eta politikoki bada ere, nire ustez urrats inportante izango da, batzuek oraindik ere eta oposizioan dauden taldeok errealitate hori alfombra azpian sartu nahi duten bitartean mahai gainean jartzea, esatea badirela etak eragindako biktimez gain badirela beste biktima asko eta asko, badagoela tortura, badaudela hildakoak, bai gerra zikinak eragindakoak eta bai estatuko beste aparatu batzuek eragindakoak. Eta hori baztertzen eta hori eskutatzen saiatu nahi dutenen aurrean, ekitaldi instituzional horrek garrantzia berezia izango du. Gaur egun ikusten dugu oraindik egoera sozioekonomikoa ona ez dela Nafarroan, gauza asko egin behar ditugu aurrera egiteko eta pentsatzen dut, batez ere enplegu aukerak sortzeko ona izango litzatekeela aukera turistikoetan pentsatzea, Nafarroa kanpora begiratzea eta batez ere Nafarroa ikusgarria egitea ez, ona enplegu aukera horiek erakartzeko eta pentsatzen dut turismoa ona dela Nafarroari buruz hitz egiten duelako eta aukera horiek ere sor ditzakelako. Egun hauetan ikusi dugu nola UPN eta PSNek beste alarma sozial bat sortarazten zuten, zarata mediatikoa beti bezala, eskatuz alargunen pentsioak igotzea. Noski gu bat gatozela kontu horrekin eta eskaera horrekin, bai estatu mailan nola hemen eskatu izan dugulako behin baino gehiagotan. Baino ezin duguna ulertu da nola UPN eta PSNek estatu mailan egindako paktuan, itunan, PPrekin, ez duten eskaera hori egin, baino hemen bai egin izan dute. Dakizuen bezala, estatu mailan soldata, salario minimoa igo ondoren, horren arabera ere alargunen pentsioak igo behar ziren, baino ez beste prestazio edo eskaintza sozialei. Eta guk pentsatzen dugu guztiontzat berdin izan beharko litzatekeela eta guztion soldata minimoa igo beharko litzatekeela. Zein da arazoa? Beti bezala, dirurik ez dagoela guztiontzat, UPN, PP eta PSOEk bere egunean sinatutako erreforma konstituzionalaren ondorioz, zeinarengatik lehendabizi zorra ordaindu behar den eta gero pertsonen beharrak. Larunbat honetan, biolentzia polizialaren biktimen inguruko gorazarrea egingo da ekitaldi batean, Nafarroako Parlamentuan. Guk, Ezker bezala, horren alde gaude, guk gainera aurkeztutako lege baten ondorioz egiten da ekitalde hau, eta nik uste dut gainera ekitaldi historikoa izan behar dela, jakin badakigulako hemen Nafarroan biktima asko egon zirela biolentzia polizialaren ostean. Guztiok mina jasan izan dute, Mikel Zabalza, Germán Rodríguez, Glaiz del Estal, Jose Arregiren
familiarrek mina pairatu izan dute eta gure beharra eta gure lana hori aitortzearen ildotik joan behar da eta hori ere errekonozitzeko eta oroitzekoaren bidetik joan behar da. Nik deusestatzen dut etaren historioa txuritzea dela omenaldi hori egitea. Askotan familia guzti horiekin, biktima horiekin egon gara hitz egiten eta mina oraindikan oso bizi dago. Eta nik uste dut instituzioetatik hori ere oroitu eta aitortu egin behar dugu. Politika kontuak alde batera utzita, jarrai dezagun aurrera eguraldiarekin. Otsaiak 16 osteguna, goizean goiz lanbroa eta lainoa eduki dugu Iruñe herrian, hodeitsu egongo da goizean zehar, baina arratsalderako gutxitu egingo dira hodei horiek. Hego osagaiko haizea nagusituko da eta tenperaturetan ez da aldaketa handirik emango. 14 gradutan eguneko altuenak, 2 gradutan baxuenak. Baztanaldean zeruan tarteka erdi mailako hodeiez eta goi hodeiez beteta agertuko da, baina arratsalderako gutxitu egingo dira ere, ostarteak irekiz. Hego osagaiko haizea nagusituko da eta temperaturari dagokionez 14 gradutan emango dira eguneko altuenak eta 5 gradutan baxuenak. Eta biharko egunari begiratuta, zerua hodei gutxirekin egongo da orokorrean Iruñe herrian, goi hodei batzuk ager daitezke tarteka, baina orokorrean egun eguzkitsua izango da biharkoa. Hego haizea nagusituko da eta temperaturan ez da aldaketa nabarmenik emango. Baztanaldean ere zerua hodei gutxirekin mantenduko da orokorrean bihar, hego osagaiko haizea nagusituko da eta temperatura oso antzekoak igotzeko joerarekin. Nafarroan gaur erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira egunaren hasieran, baina eguerdi aldean desagertuz joango dira poliki-poliki eta giro argia espero dugu. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta eguneko tenperaturetan ez da aldaketa handirik emango, giro epela utzita. Eta hoxe izan dugu magazinaren lehenengo zatia, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin lur klausulak, ez? Hori da, lur klausulak bueltaka azken aldian, Mikel Bezunartea eukiko dugu, Iratxe kontsumitzaile elkartetik, berak gai hauek oso ongi eramaten ditu, guk ezen beste, berak laguntza handia ematen digu. Badakigu sententzia Europatik etorri zela hemen Mikel izan genuenean, aurretik grabatutako elkarrizketa bat delako, 2013tik esan zuen Gorenak itzuli behar zutela bankuek dirua, baina atzo bertan jakin izan genuen eta gaur egunkari gehienetan agertu den albistea da, osorik banatu behar dutela diru hori, beraz, hasieratik ez bakarrik 2013tik. Lur klausulen inguruko informazio guztia, geroko elkarrizketan. Osongi Maria, eta bestalde batetik, bestelako kontu batzuekin aurrera eginen dugu elkarrizketen tartean, gaurkoan Iruñeko udalak aurre eskoletan jarri egin behar duen menu osasungarrien inguruko proiektu bat izanen dugu mintzagai, horretaz hitz egiteko gaurkoan Intiako teknikari bat izanen dugu, izan ere Iruñeko udalarekin batera proiektu hau aurrera eramaten ari dira, eta gaurkoan esan bezala Garbiñe Elizaintzin teknikaria izanen dugu honetaz hitz egiteko. Eta elkarrizketen ondotik, zarataken atal horretan, kirola beti izaten dugu hortik, arrisku kirola, baita bidaiatzeko leku zoragarri batzuk eta musika tarteren bat ere badaukagu, saretik atalean.